goizkun gara famili guztian, lagun batzukin ondartzara, ume guztiak jolasten ibilik dira, azarrau gabe barreak garakan, gure eatik jana erranan, milaka kontuta gualdiarrak, apaldude kanpoan egin dugu, etxera iritsi gera, gaumean lerde eginda, ipuinak kontatu beharrik ez, segituak lokartu dira, da denbora daukagu biok, nahi eguna egiteko, benetan egun perfektoa. Egun perfektoa. Egun perfektoa. Aurraren gauerdiko ez dula, Bix Vaporub esentzia eta tipula, nahi dezun guztie probau, baino jakin ez dala isilduko sekula. Goizeko ordu batak jaikitzeko 6 ordu gehatzen dira, oain ez du gutxixio egen dabil, ez ezagun galdu itxaropena. goizeko hirurak, umea orain isilduta ere, oso nekauta eta zerrez daude, bihar lanera lorik egin gabe. Lorik egin gabe, aurraren gauerdiko ez dula, Bix Vaporub esentzia eta tipula, nahi dezun guztie probau, Baino jakin ez dala isilduko sekula. Aurraren gauerdiko ez dula, leiho zabalik, homeopati pilula, nahi dezun guztie probau, baino jakin ez dala isilduko sekula. Goizeko 5 erosiko dugu hauntz bat, berez dula, omendarina, iantzun ezina. Nere aitonaren osaba bat bizizan, bakarrik, hautz batekin, horrek bai jakin. Beti bueltan ferira, hautza erostela. Beti bueltan ferira, hautza erostela. Beti bueltan ferira, hautza erostela. Beti bueltan ferira,